etekinak dortzea. Eta gobernuaren helburua da defizita betetzea eta zor publikoa ordaintzea. Horiek izaten badira lehentasuna, ezin da esan, osasun laborala lehentasuna dela haientzat. De cada 100 contratos que se realizan, son contratos temporales y muchos de ellos duran menos de un mes. Con lo cual eso es un cóctel que nos está poniendo, en el caso del País Vasco, por desgracia, a la cabeza en las comunidades que tienen mayor número de accidentes con baja. Azkenean langile asko joango direlako lan egitera, sentatuta gabe eta hori kezkagarria. Ba, bueno, langile guztiei deialdi bat luzatu nahi dugu, ba, antokietan kualitatek, gaixotasun arrunten kudeak eta lortzen dugu mobilizazioa beharrezkoa izango dela antoki guztiei. Kontra gaude kudeak eta uste dugu oso proiektu larria dela, bai, langileentzat, bai, osasun publikoarentzat eta bai, osakidetzarentzat. Hori, kontuan hartu behar dugu eta gobernuak zerbait esan behar du hori buruz.